Gure eskualdean zaborren bilketaren kudeaketa okerra izateaz gain, herritarren arteko iskanbila ugari sortu dituela. Eta hau izan da gardentasunik gabeko kudeaketa txar bat egon delako. Honi gehitu behar zaio giza eta baliabide ekonomikoen kostuen azalpen falta. Iristen da materia organikoa bereiztuta jasoteko garaia eta ordun sortzen da hekatonbea. Bildu gobernatzen dagoen lekuetan tematuta dago bere ikur bilakatutako zenbait gai, tartean hondakinen gaia, aurreko kudeatzaileetatik erabat ezberdindu nahi izatea. Baina Bilduk hemen aurkezten diguen atezateko eredua ez dago era normalizatuan zabaldua munduko inungo herrialdeetan. Lehenik eta behin salatu nahi genuke, Bilduk saldu nahi izan duen binomioa. Atezatekoaren aldeko jarrera dutenak birziklatzekoaren alde daude, eta berriz, 5. edukinontziaren bitartez hondakinak jasotzeko iritzia dutenak ez dute birziklatu nahi. Eskualde hontan, 7.000 sinadura baino gehiago bildu ziren, galdeketak egon dira herrietan, manifestazio erraldoi bat izan zen, gure eskualdian badera 7 herri dagoeneko atezateko bilketa sistema ezarria dutenak. Guretzat, herritarren zilegaitasunik gabe eta gezur handi batenpean. Hondakin guztiak bereizten baldin badira, hondakinak desagertu egiten direla. Hori ez da egia. Gipuzkoarrak oraindikan ez dakigu zer gertatuko den gure hondakinekin, errefusarekin besteak beste. Baita ere esaten dute, atezateko sistemarekin jasotzen den organiko kopurua izugarri handitzen dela. Egia da, orain arte ez bai dute aukerarik izan organikoa bereizteko. Eta zergatik gertatu da hori. Aurreko legealdian, Tolosaldeko mankomunitatean, atezatekoaren aldeko ordezkariak 5. edukinontziaren ezarpena eragotzi egin zutelako. Tolosar gehiengoak jasaten duten diskriminazioa. Denek ez dute auzo konpostagailuetan parte hartzeko aukerarik, baina auzo konpostagailuetan parte hartzen dutenak bakarrik daukate obaria jasotzeko eskubidea. Konpostagailuak ez ditu Bilduk sortu. Aurreko legealdiatan ere, autokonpostagailuen bitartez konposta egiten herritar asko izan dira. Autokonpostagailuak etxeetatik hain hurbil jartzeak arazoak ekarriko ditu. Baina mantenuak ere badu bere kostua. Aurtengoan Tolosako udalak adibidez, 12.000 euro ordaindu ditu hauen mantenimenturako. Aurtengoan enplegu planaren bitartez ordaindu da. Orain arte, zaborren tasa ordaintzen zen herrietako biztanlegoaren arabera. Hemendik aurrera kontutan hartuko dute baita ere kontenedore kopurua. Helburu bakarrarekin, kontenedoreak kentzea. Landa eremuan ez da organikori jasotzen. Eta lehen esandako premisa hori onartu ahal izateko, kontenedoreak mantentzearen alde agertutako herriak grabatu egingo dituzte. Gehiago ordaindu beharko dute, bilketa sistema ezberdinez osatuta egongo dena. Honek, gure ustetan, mereziko luke hausnarketa sakon bat egitea. Segurazki, ordainketa moduak aldatzen baldin badira gainera, txukunagoa izango litzateke estatutuak berak aldatzea. EAJ-ko kideak, edukiontzi edo kontenedore sistema bilketaren aldeko apustu garbia egiten dugu, eredu sostengarria eta arduratsua delako, eta hau delako gure ustetan Tolosaldeko herrietako bizilagun gehienak nahi eta eskatzen duten.